22 urte hemen lanean hasi nitzala. Eta, bueno, nik azpimarratzeko esango nuen, hasi eta 3 urtetan lortu genuela Sagardetxea museoa zabaltzea, ez? Hoi niretzako erronka handiena hoi izan duzan, ez? Egitasmotan hoi zeon, eta lortu genuen, proiektu pila bat egin ondoren, hoi lortu zen. Bestaldetik ere, garrantzia handia ematen diot dokumentazio zentroan egindako lan guztia. Dokumentazio zentroan alde batetik dago hemeroteka, dago informazio historikoa, argazkiak, baina baita ere pieza etnografikoak. Guk ekarri genituen 300 pieza olenotik bildua zaudela, baina hor bildu genituen dolare batzuk, Erbitegi Etxeberri gure dolare kutxuna da, Lizarde Basarrikoa ere bai, eta gero Lizeagan zeon kupelak egiteko zerra, hoi altxor batzu dira guretzako, eta hoi berreskuratzen saiatuko gea. Hoi dena egiteko ezinbestekoa izan duzan Sagardun Partzuergoa lortzea, eta Sagardun Partzuergoan 3 zutabe daude, alde batetik dago udala, Astiarrako udala, beste aldetik daude sagardogileak eta beste aldetik kultur elkarteak. Niretzako hori izan dua prozeso oso garrantzitsua horrez. Partzuergo baten 3 zutabe hoik, batzutan batzuk ematute lan gehiago prest daudela proiektuei aurrera emateko beste batzuk baino, eta orduan horrela gertatu da, hasiera batian sagardogileak gogotsu hasi ziren proiektu honetan, baina gero adibidez udalak bai egonkortu egin duela proiektu hau, eta azkenengo urtea ikusten da, erabat egonkortu egin du. Eta bestaldetik kultur taldeak beti egon du idala prest lanerako, eta behien lana ezinbestekoa da olako proiektuat aurrera emateko. Herriko taldeak lana egitea Zagaruzta batean, Sagardoberren eguna, Santana, ezinbestekoa, bestela ezingo zen olako proiektua aurrera atera. Hoi alde batetik, eta gero hori guretzako ondareak daka garrantzia handira. Baina, ze gertatzea, azkenean ere guk gauza bat pentsatzen dugu eta herriak beste gauz bat daka buruan, ez? Eta hoi ikusi genuen egintzanean hemengo konsulta hoi, ikusi genuen jendeak ohandik emateu sagardogileen etxe bat zala, eta guk hor hartu genuela golpea handia, gehien bat langileok, eta inguruko prozeso parte hartu genunok, zergatik gu ondarea babestea dakau helburu, eta hoi herriak ez du horrela ulertzen, ez? Eta orduan horrekin etorri da beste lan sakon bat. Eta azkeneko 2-3 urtetan hor aigea lanean. Dago korrente bat Frantzitik, Katalunia, Valentzia eta museoak beste erabatea egin behar. Museoak ateak zabaldu egin behar dituzte eta museoa herrikoak izan behar dute. Eta horra egea lanean azkeneko urteetan, eta ustez proiektu oso politia dela, badakigu urteak behar diala horrelako egitasmoat egiteko, baina beharrezkoa da. Museoak izan behar du eztabai gune bat, museoak herriak sentitu behar du beriak diana, ez? Turistak, bai, noski, guk beste tokia eta jutegean bezala, baina herrikoa sentitu arazi behar dugu, ez? Eta hortarako lan handia dago aurretik, baina lan handia eta politia. Eta oan erronka da, herriko jendea parte hartze hori nolabait sustatu eta lortzen deun, pixkat behak sentitzeko bere proiektua dela, ez? Orain eguneroko lanetik erretiroa hartzea tokate zait, baina adibidez orain arte komentatu duen proiektu hori ez dut utziko, ez? Eta gainera pozgarria da, Astigarragan kultur taldeak eta jendea adituak
tolare montatzeko, zerra montatzeko, eta oikin batera ni hor prest nago proiektu hortan jarraitzeko, eta betiko gauzetan ere bai, dantza eta musika eta olakotan hor jarraiteko.